Arratsaldeon berriro, oraingoan Helios dos Santos daukagu gurekin, AEK-ko kidea da, eta aurtengo kurtsurako ikastoroi buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Helios. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ongi, eskerrik asko. Jau da pasata, kurtso berrianen hasieran gaude, ezta? Hori da, bai, beti esaten dugu ez dagoela etenik, egia zan iraian oraindik ere udako ikastaroak daudelako, barnetegiak bukatu berri, eta iraian oraindik ere ikastaro trinkoak egiten dira, baina egia zan ikastoletan eta unibertsitatetan bezala esan dezakegu AEK-an ere oro har ikasturteka funtzionatzen dugula, eta orain gaudela sasoirik berezienean, indartsuenean, urrian ikastaroak hasiko direlako, urritik ekainera izaten da ikastaro arrunta eta jende gehien biltzen duen formatoa edo sasoia, bai. Eta ikastaro hauetara puntatzeko epea, ja martxan jarri duzute edo hurrengo asteetan zehar hasiko da? Hori da, bai, ez irail osoan abian da, bai, gainera geuk egiten dugu ekainaldean aurre matrikula sasoi bat, hori ekainaren erdialde arte egon zen zabalik, arrakasta handiz gainera, hori gora egin du aurre matrikulak eta horrekin ere hasten gara oso gogotxo. Egia zan ikusteak hazkunde handia egon dela bir matrikulazioan edo aurre matrikula sasoian, pozgarria da. Eta irail osoan euskaltegiak zabalik daude, jende askok ere egiten du webguneren bidez ere informazio eskaera, badagolako formulario bat eta hori bidaliz gero, uda osoan ere egunero ia sartzen dira mezuak eta orduan hori jendeak informazio eskaera egiten du, haiekin jartzen gara harremanetan, eta gero nena izaten da euskaltegira saldu, 10-12 minutu hartu gurekin, ikusteko ze asmo daukan jendeak eta nondik datorren ikasprozesuan ere, edo hasieratik datorren edo ez, eta gero oro har urriko lehendabiziko astean hasiko gara, esan dezakegu urriak 7 horrela Iruin herrian dela jomuga, baina beste eskualde batzuetan lehenago hasten da, pixkat eskualdearen arabera, Sakanan Altsasuko festak dira orain hil erdian, eta orduan aurreratzen dute ere pixkat abuztu bukanen ja pixkat aktiboago ibili dira, iraiaren 3.-4. astean behien festa pasata, ja aurre matrikula pixkat aurreratuago hasteko, eta gerta daiteke beste eskualderen batean, horre urritik ekainera doazen ikastaroak dira, eta oraindik matrikula zabalik egongo da urriko lehendabiziko asteetan. Aldela beti, lehendabiziko eskolagunean bertan egotea eta taldean eratzea, edo bestelako bide bat hartuz gero. Eta, aurtengo eskaintzen artean, zer aurkitu dezakegu, bai maila desberdinetako ikastaroak edo eta beste hainbat gauza gehiago? Hori da, berez maila guztiak eskaintzen dira, pixkat Europako markoaren referentzia hori hartu, eta ja ez dute denoke argi edukitzeko, A0-tik, pixkat hasieratik, C2 maila ere egiteko aukera. Kasu honetan Nafarroan eginez gero online egin beharko litzateke C2 maila oraingoz ez dagoelako aurrez aurreko eskaintzan. Baina hor A0-tik, C1 maila egaren parekoa, eta gero esan bezala online ere C2 maila egin daiteke. Maila guztia, gordutegi guztietan, jende askore txandaka ibiltzen da, eta gertan daiteke goizeko 7 hartzea taldea, edo iluntzeko 7 erditan, edo 8etan, eguerdiko taldeetan gurasoak elkartzen dira bereziki, horre umeak eskolan diren bitartean, gurasoek aprobetxatzen dute normalean eguerdiko sasoi hori. Eta gero, egia zan eskaintzarik handiena, eta egia esan dezakegu pixkat azkarrena edo zuzenena aurrez aurreko taldeetan eta euskaltegira bertaratzea eta aldela hasieratik ere ordu kopuru polit bat ere hartuta, ikasprozesuan sendo hasteko. Egia esan bestelako aukerak ere badaude, online aipatu dugu lehen C2 mailarekin, baina maila guztiak ere lantzen aldira online eskaintzaren bidez, euskaltegia egela daukagu AEK-an, autoiko hazkuntzare sistema daukagu, pixkat norberak bere kasa ikasteko, gero hainbat eskualdetan ere jarduera kombinatuare eskaintzen da, pixkat aurrez aurreko taldeak gehi online lana,
hori izaten da, eta bueno, gero esan dugu azkarrena eta zuzenena, bueno, horreko taldea, baina egiari zor, zuzenena eta azkarrena da barnetegira joatea, urte osoko barnetegire zabalik dago neguan, edo, pixkat urritik ekainera doan sasoi luze horretan, negua, udaberria eta udazkena eta dena hartzen duena, foruan, bai, hor Gernikan, ekak barnetegia dauka zabalik urte osoan, hileroko ikastaroak antolatzen dira hor, hilabeteko ikastaroak, eta hori ere beste aukera polit bat da. Eta ikastaro hauetara edonor apuntatu daiteke, interesa baldin baduka edo adinez banatuta daude? Bai, 16 urtetik gorako herritarrei zuzendateko ikastaroak dira, pixkat guk helduen euskalduntzean aritzen gara, pixkat hor letra txikia zehazteagatik, bai, 16 urtetik goroakoak, gero egia da, gero beste formatu batzuetan, edo Nafarroko Gobernuarekin daukagun hitzarmen batean, hor ikastetxetan gabiltza eskoletan solaskide programarekin, ahoskotasuna lantzeko gazteekin eta pixkat gazteagoa direnekin, eta hori eta egia esan, publiko orori irekiak dira, jende asko dabile gure euskaltegietan, ez dakit horrek ikasturtean, ez dakit 1200 luze lagun, eta hor denetarik aurki daitezke, eta egia esan askotan ere da pixkat jendarteari begira edo gizarte irakurketa txiki bat eginda, egia esan gero eta toki gutxiago daude egunero elkartzeko 10 bat lagun gela batean 2 orduz euskara ikasteko eta praktikatzeko, azken batean bizitzaz egiteko eta kafe bat hartzeko, eta elkartzen dira 20 urteko ikaslea unibertsitatekoa edo 30 urteko langile bat, 70 urteko jubilatua, 50 urte dituen ama, eta topaketa bat egia esan denetarik, eta gero igual pixkat eskaintzarekin hartuta, egia esan gero xede berezia daukan talderen bati ere euskara eskolak ematen dizkiogu, hori da xede bereziren bat edukiz gero, pixkat ez dakit, merkataritzan landune delako pixka bat ere zera, edo talde bereziei, adibidez azken urtetan ere, Nafarroko Parlamentuan ere eman ditugu eskolak, bertako langilei, Osasuna futbol taldean ere eskolak eman ditugu, pixka plan oso baten barruan, ez bakarrik euskalduntzeaz, eta enpresetan ere ematen ditugu taldeak, bai, enpresan bertan, ez daiteke Tafallan Fagorren, edo Sedenan, edo delakoan, bertan ematen direlako, edo talde horrek helburu bereziren bat landu nahi duelako, ez? Daiteke publiko horrean trebatzeko euskeraz, edo abar. Osongi, eta gutxi gora bera, ze prezio inguru manejatzen dituzute? Bai, barkatu. Bai, esan dezakegu hor ikasturte arrun bat ideia bat egitearren 500-600 euroko tarte horretan mugitzen dela. Azken batean ere aintzat hartu behar da erritmoa, zenbat ordu egingo dituzun astean eta berez hilabetean eta urtean. Orduaren prezioa 2 euroren bueltan doa eta gero bidarkatzea zenbat ordu egiten duzun, online edauteko askuntza, formatoren abera alda daiteke prezioa, eta hor azpimarratu behar da, zorionez eta gero eta gehiago, diru laguntzak bekak daudela leku guztietan, Iruñerria aintzat hartuko bagenu, gaina aldaketaren sasoi horretan Iruñeko udala ere sartu eta udalerri, kontzejo guztietan diru laguntzak daudela, Nafarroan oroar ere eskualde gehienetan ere diru laguntzak daude, Nafarroko Gobernuak ere azken 2 urtetan ere diru laguntzak eskaini ditu eta aurten berriro asmo hori berritzi du, aurreko astean egindako aurkezpenean. Enpresa eta lantoki askotan ere bekak diru laguntzak ematen dira, eta horregatik ere zoritxarrez ez da horri ahalegin ekonomiko bat egin behar da matrikulan, baina lehen aipatu bezala, zorionez, leku askotan, eguneko unera iriz daiteke diru laguntza, matrikula erdia bueltan jasotzea, edo hori tokian tokiko berezitasunen arabera. Eta, gutxo gara bera, aurreko kurtsoarekin konparatuta, aurten ere aforo berdina espero duzute, igual iaz kurtsoa beti izan zen?
Bai, egia esan azken urtetan eta oro ere Euskal Herri osoan goranzko joera bat egon da matrikulazioetan. Eskualde edo herrialdeen arabera gehiago nabaritzen da edo mailaren arabera, baina bueno, iaz ere gora egin zuen hemen Nafarroan, Iruñerrian ere barne eta posik, lehen esan bezala, bueno, orain udako datuak ere aintzat hartu beharko dira, baina 1300 lagunen bueltan gabiltzamen Nafarroan, egia esan iaz, eta hori ere bilatuta, gero askotan ez dakizu, bueno, bilatzen duzu, baina igual lortu ez, edo istripuz lortzen da, baina, bueno, hasierako mailetan, A0 bat mailetan jende gehiago erakartzeko plana egin genuen, eta jende gehiago sartu zen maila horietan, uste dute garrantzitsua dela jende berria egotea euskaltegietan, bai, eta hor hazkunde polita egon zen, nesta gero euskaltegietan, bueno, prozesu osoa egiten dutenak, eta bueno, B1, B mailetan ere jende asko etortzen da euskera hobetzera, B2, C1 mailetan ere ja ziurta agiriak eta azterketak prestatzeari begira. Eta bixepi, espero dugu pixkat hazkunde ematea, Nafarro osoan aldela eta lehen esan duan bezala, ni uste dut azken urtetan gero eta talde berezi gehiago egon direla, uste dut aldekotasun eta jardun praktiko egon dela hainbat erakundetan, gure aldetik ere, lehen aipatu bezala, izan daiteke administrazioa, futbol elkarte bat, enpresa bat, bestelako elkarteak eta hor ere hazkundea eta pixka bat txoko berriak ezagutzea espero dugu, eta gero esaten dugun bezala ilusio berezia daukagu apirilaren 4an korrika hasiera izan zuen herri eskualde horrekin, Garez, Izarra-Ibar, Mañero-Ibar, eta kanpaina honetan pixka bat ikasturterako espero dugu hor ere mugimendu polita egotea, hazkundea egotea eta korrikaren klika horrek ere eragina edukitzea Izarra-Ibarren eta Mañero-Ibarren, bai. Eta pixkat ere ikasleek orokorrean balorazio positiboa daukate kurtsoaren inguruan, sentsazio onarekin ateratzen dira kurtso amaitzerakoan. Bai, honena, ahi galdetzea da, gu galdetzen diegu eta lako testigantza batzuk ere benetakoak hor ditugu webgunean, eta gero inkestak egite ditugu eta zorionez betetze inkesta horietan ongi baloratzen dute jasotako zerbitzua. Gehien baloratzen dutena oro har irakasleen lana da eta hori ere oso pozgarria da guretzat, eta horre ikusten da, gero sare sozialetan gaur egun, azkenean komunikazioa asketa librea denean ikusten dituzu jendearen esanak, balorazioak eta euskara praktikoa gure azpilelo horrekin edo euskara ikastea baino euskara erabiltzen ikasten dela eta horroar posik ikusten ditugu olako aipamenak. Gero zer esanik ez, hobetzekoak ere izan baditugu eta leku guztietan edo beti ez dugu asmatuko eta pixkat ere horri ere begiratzen diogu zuzen ez, eta horre pixka bat saiatzen gara bai ikasturte hasi baino lehen, ahalik eta hobekien informatzen, zer etorriko den eta ikasturte hasita pixkat taldean baldin bada edo banaka, pixka bat guztien nahiak bideratzen, bai. Eta, Elias, pixkateria ikasketerian mailara emateko, ez dakit aurtengo kurtsorako zerbait berririk egitu duzuten edo hildo berean jarraitzen duzuten? Bai, egia esan hildo berean, ez dago horla, egoitzak berritzen dira, inauguratzen dira aurten Nafarroan printzipioz, igual egoitzak txukundu dira, margotu dira ere hainbat kontu eta ikasle ikusiko dituzte txukunago, berez euskaltegi berria edo arrasaten izangoa Gipuzko aldean, hemen aurten ez. Lehen aipatu dudanerekin pixkat azkenean gustatzen zaigulako pixka bat jendeari laguntzea eta hori biltzea eta pixka hor matrikulazio kanpainan aurten azpimarra jarri dugu ikastaroen informazioan, oraindik ere informazio hobea ematea eta euskarri berri bat sortu dugu euskaltegira hurbiltzen diren guztiei
erakuste pixka da gure berrikuntza kanpainari begira, ez? Erakusteko pixka bat ze hor falta somatzen genuen eta jenderen aldetik ere ikusi dugu, ongi azaltzeko ikas prozesua nondik nora doan, azero mailan sartzeak zer suposatzen duen, eta ari bazara erabiltzaile independiente izaten zaio B1 mailan edo zen hizkuntzatan, japonieraz, alemanieraz edo euskeraz, zer den B1 maila, zenbat ordu behar diren edo egin behar diren ikastaroetan ara iristeko, zein den gure metodologia, ze abantailak dauden euskara ikasle izateagatik eta gero ekako ikasle izateagatik ere pixkatu saiatu gara informazio hori era txukunagoan eta sakonagoan ematen. Eta gero eskaintzari begira oro har urte osoko zerarekin, urteroko kontuarekin jarraitzen dugu, lehen aipatu ditugun guztiak, gero etortzen dira ikastaroan urtean barna asteburuko barnetegiak, horre nik uste dut korrika urtea ez denez, uste dut gauza berriak ere normalean hor asteburuko barnetegiek segulako askunde izan dute azken urtetan, eta hor nik uste dut saiatuko garela beste oporraldietan, ez dakitu da berriko oporraldian edo beste sasoi batean asteburuko barnetegi edo barnetegi gehiago egiten. Hor ikusten dugu da berrialdean jende asko, hori ikastaroiek ere irekiak dira, eta jende asko hurbiltzen da Iruña herriak antolatzen dituen, Nafarroan egiten diren ikastaroietara, eta igual horretan hazkunde bat emango dugu eskaintzan. Elio, plazer bat izan da zurekin hitz egitea, espero dugu otego kanpaina arrakastatsua izatea eta jende asko animatzera euskaraz ikastera, eta ea dena ondo atratzen den. Eskerrik asko zuei, izan ongi.